Bai? Orduan, atzin dugu. Bialdetik, bai, ikusten duzu? Bai. Vale, zer egiten. Bien. Eta bi buelta egingo dugu bat. Eta bi, bai? Bat eta bi. Alde batetik. Barrura eta atzerantz. Eta zuek egiteko. Barrura eta atzerantz. Bai? Ados? Vale. Zer behar da orain? Bettina, etiketa. Bai? Etiketa berezia. Baina, noski. Eta beste kauza bat falta da. Txaka. Ira bihen datarekin, bai? Gora, bera, eta atzerantz izteko papera ere. Bale? Eta orain dago, ez da? Orduan, nor egin nahi du. Bizkatzaila da, Nork ez du ezer egin momentuz. Ez da. Vale? Vale? Buelta bat, a ver, hartu. Bizkatzaila da, bai, ondo dago. Hori da bat. Vale, oso ondo, orain bai bat, eta bi, bai, vale, orain berantz, orain alde batetik barrura, beste aldetik, eta hau da atzerantz. Atzerantz, oso ondo, eta zu orain hemen, dedo pa dentro, alde batetik, oso ondo, eta atzerantz, oso ondo. Vale, orduan orain, etiketa. Zuk jarriko duzu etiketa? Bai? Atzerantz izta. Espetxean nago. Oso ondo. Vale? Bai? Primeran egin du, eta zu, txaka. Vale, praktikatu nahi duzu. Hemen? Itxe, vale? Oso ondo. Orduan hemen, jarriko dugu hemen. Primeran, oso ondo. Vale, txaba bat ez da bakiz ere erreza, oso ondo.